martxoan 8 greba ingo dut, horregatik iruditzen dut, eskubideen eta berdintasunen aldeko borroka badala. Pobrezian bizi gara guretako milaka eta milaka. Eta hori ere azaldu behar da, eta hori ere horrekin ere bukatu behar dugu. Horregatik martxoa 8 honetan oso aktibo, oso sujeto aktibo egongo gara, egongo diren, emango diren ekintza guztietan. Plaza Junda, Azpeitiko Plaza Junda eta ekintzetan parte hartu, gero gainean bazkaldea antolatu eta oso ondo. Ya no quiero ser esta chica o esta, quiero ser visible, quiero que la sociedad pues sepa que estamos, que no tenemos muchos derechos y que deberíamos tener un mejor salario porque trabajamos como esclavas, mejor dicho, 22 o 24 horas. Esateko hemen gaudela, ez bakarrik 8an, egunero, egunero egin behar dela, eta ni egun hortan egingo dut greba jangelan eta etxean. Mugimendu feministako beste hainbat puntukin bat inez, kontsumo greba, zaintza greba, etxin aldan dan utzi eta kalie ekartuko. Argi dakagu ez degula kontsumituko eta orduan egin deguna da e-mail bat bidali, esanez guk behar hori dakagula, bazkaltzeko beharra eta nahi dugu behintzat behar horri aurre egiteko laguntza eskatu dugu. Erabaki genuen gure aportazio honena zaintza komunitarioan bueltama zerbait antolatzea izango zela. Eta ikusi genuen beharrezkoa batez ere aurreko urteko esperientzia ikusita eta ikusita zenolako arrakasta izan zuen grebak, beharrezkoa ikusten genuen besa hortikan eta pixkate sostengulanak egitea, egunean bertan bermatzea emakumezkoak mobilizaziotan eta kaletan egongo diala. Erabak izan argiako emakume guztiok, sail guztietakoak, bai erredakziokoak, bai administraziokoak, bai idazkaritza teknikokoak, greba egingo genuen eta komertzialekoak, greba egingo genuela. Eta egun hori nola biziko genuen, komentatu genuen, eta kaleratea behar genuela, etxetikan urrundu behar genuela, tentazioak eta pixka bat burua jarri behar genuela egun hori, pixka eta errebindikazio moduan izan ziten ekintzak egiten, eta bueno. Eta gure burua zaindu. Eta gure burua zaindu. Hori, prinzipalena hori da, gure burua zaindu behar dugula. Eta izan gabiltzen ez, bihar. Gure burua zaindu. Ostiralean gure burua zaindu, hori da. Eta ondo pasako dugu. Ya saben que si las mujeres paran de trabajar, se para el mundo.